Gaur gauean, hasiko den hauteskunde kanpaina honetan, argi utzi nahi dugu kongresuan eta senatuan ez gintuztela entzun nahi. Baina argi dugu ere, entzun entzungo gaituztela. Are gehiago, gure jardueraren bidez, herritarron interesen eta beharrak aintzat hartuz, aurrera eginen dugu. Nafarroan erronka handia dugu, argi dugu hori ere. Kongresuan eserloku bat lortzea. Badakigu apirileko hauteskundetan ontze hortze geratu ginela, eta 408 bozetara. Kanpaina honetan, erronka honi ekingo diogu, parlamentarizateko aukera errealak ditugulako, argi dugu hori. Are gehiago, eremu euskaldun, feminista, soberanista eta ezkerreko ordezkatzeko aukera bakarra gurea delako. Apaltasun osoz esaten dugu, baina determinazio osoz ere bai. Ilusinoz beterik heltzen diogu hauteskunde honi. H. Bildutik gaur abian jartzen den hauteskunde kanpainari heltzen diogu arduraz eta ilusinez. Izan ere, hauteskunde hauek dira aukera bat eta aukera bezala hartzen dugu. Aukera bat dira euskal gizartearen txat. Espainiatik heltzen zaizkigun injustiziei erantzun bat emateko aukera dira hauteskunde hauek. Altsasuko gazteen egoeraz edo Katalunia ordezkariaren preso dauden jendea, pues hoietaz ari gara, esaten ari garen estatuko represioretaz hitz egiten dugunean. Egiturazko krisi bat batean murgilduta dago estatua, eta injustiziak eta involuzio antidemokratikorekin erantzuten du. Espainiako estatutik heltzen zaizkigun injustiziai erantzuteko inoiz baina beharrezkoago da Euskal Herriko euskal soberanistak ahots indartsu bat eukitzea Madriden.